Ekainaren 5eko 34 herri galdeketen olatua pasaden arren, Angel Oiarbide gure esku dagoko bozeramaileak aste honetan ere ez du atzedenik izan. Hedabide askorekin egonda balantzia gizarteratzeko eta herrietan erabakitzeko eskubidearen alde lanean jarraitu du. Dela hitzaldiak ematen, dela galdeketa berriei buruzko azalpenak ematen. Berria Ibia Zabalen hartu du. Bueno, igandeko argazki bat, ezta? Aipatu du askotan argazki baino sentimentua izango litzekela. Nik uste iganden sentimentu izan zala normaltasuna. Hani iruditzen zait, iganden zerbait sentitu balen bagendula azala normaltasunaren terrenua konkistatzen hasi gara. Eta horrek ze suposatzen duen, nik uste dut perspektiba bat hartu beharko gendula. Ekaina 5ak zerbait eskaini balen bagendu da atalaia bat, nundi gatozen, gai hau nuntzion, eta aurrera behira, ze dimensio ez zeate, ze dimensio irikitzen zaigun, zera, sasik hartutako bide hau desborrazatzen hasi gehan momentu entatik ez da. Guk esan genu bere garaien, gure esku dago sortu baldin bazan, ia hiru urte badie sortu zala, 2013 ekaina sortu zan, esan genu sortu ginenen, ez ginela sortzen inorren kontra. Ez ginen sortzen inorren agenda politikon sartzeko. Ez ginen sortzen inor baloratzeko, zer ikentzun da zer etzen diken. Sortu ginen gure burura begira jartzeko. Sortu ginen guk zer egin dezakegun aztertzen azteko. Eta kanpon baino gehiago barrun ditugulako egin behar ez da. Dudai izteulako diken, herritarren esku dagola, gure, etorkizun bat erabatekoa izan, obesteko izan, ez da. Horretan ari geha, hau ez da fede kontu bat. Hemen pausoak eman ala, ikusiala sentituela jarrera bat barrenatzen egia. Eta da, gure esku dago jarrera. Esan gendu lako etzara lehenu bat, zara jarrera bat. Eta dudik ez dugu diken, jarrera hori barreneratu, gero ez da barreneratu da daukagan herri batek, herri horrek norabidea ez berdina dela jarrera hori barreneratu ez balen bat.